Hemen elkartu gara, Arezketa ikastolako komunitatearen ordezkaritza txiki bat, 2026an Amurrion, oraingoan hemen Amurrion herrian, ekainaren 14an ospatuko dugun jaia aurkezteko. Jai horren leloa eta logoa ere gaur aurkeztu ditugu, eta ilusio handiz egiten diogu bide horretan egin behar dugun lanari. Elkarlanean egingo dugu, auzolanean egingo dugu, ikastolak ez dakigulako beste modu batera egiten, eta erronka izango da, urte osoko jaia izango dugulako, jai ekimenak eta jarduerak izango ditugulako, eta ekainaren 14an bukaera emango diogulako 2026ko Amurrioko ekitaldi horrekin. Berriro diot, ilusioz eta gogotsu hartzen dugu. Aurreko ekitaldia 2020an izan beharrekoa bertan bera geratu zitzaigun, beraz, oraingoan gogoz ekingo diogu egin beharreko lanari. Eta hemendik gonbidapena luzatzen dugu, parte hartu nahi duen ororentzat jai parte hartzailea eta euskara ekiten dion jaia aurrera atera nahi dugulako.